Epa, Maialen Xuan, Helen eta Rodrigo gara. Eta Izarrezko ikastola publikoaren izenean Eluia Azokan parte hartuko dugu. Gu pentsamendu konputazionaleko ikaslea gara. Algoritmoak prestatzen ditugu eta gure lana erakusgarri egin nahi dugu. Gure helburua da inguratuko diren pertsonei informatika jakin gabe ere AAren laguntzaz eurentzako programa exekutagarri bat nola sor dezaketen erakustea. Algoritmoak, kodeak eta programa exekutagarrien arteko desberdintasuna azalduko diegu. Eta lehenengoa abiatuz, bigarrenaren laguntzaz, hirugarrena nola lortu ordenagailuarekin adibideen bidez azalduko diegu. Nahi duenari guk prestatutako gida txiki bat eskainiko diogu, azalpenekin. Azalpenak eman baino lehenago, bisitariak motibatzeko prestatu dugun algoritmo honenarekin ordenagailuak magia izeneko performantza antolatu dugu. Jakin nahi duen edonori, gure algoritmoa, bere eraikuntzaren azalpena eta prestatu dugun programa usutru emaiez helaraziko dizkiogu. Honekin guztiarekin, hurbiltzen diren bisitariei ikuskizun dibertigarria eta azalpen probetxuzkoak ematea espero dugu. Bilbon ikusiko dugu elkar. Laizter arte!